Norbera, norbera, da soilik norbera denean. Gaurko musika zuzenean telebista saioa egiteko Arellanon izan gara, Nafarroan. Bertan, Bolbora taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten Bizizioa diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Bolbora taldea. Jaiotzen garen unean, zehazten ohi digute sexua, aukera ez da malgua, da gizarteak etengabean, arauak janzten dizkigun soinean, egin ditzagun galderak, inoiz egin ez ditugun moduan, lehenbiziz gure buruan, bakarra oten duen norberak, sexua sentitzeko aukerak. Norbera, norbera, da soilik norbera denean. Bolbora taldearen sorrera 2009 urte inguruan kokatzen da. Lizarraldeko hainbat taldeetan ibilitako musikariek banda berri bat martxan jartzean. Kartzen hasten gara 2009an, etorrita beste talde batzutatik, Zerostias, Kalamu, Las Moscas Trompeteras, eta hemen Arellanon entzaiatzen hasi ginen 2009an, baino ideiarekin 2011 arte kaleratu genuela gure lehenengo diska, kontzerturik ez ematea eta ja ateratzea kontzertuak ematera aurreneko diskarekin. Izan da pixka bat prozesu berdina, ez? Atera diska jo, eta gero urte batzutako geldiunea. 2016an atera genuen Munduari bira, diska, eta orain 2022an Bizizioa. Tierra Estella yo creo que siempre ha habido bastante movimiento musical de grupos que han ido saliendo. O sea, ahora mismo tenemos a Irkaya, el Raimundo, el Canastero que han sacado, o sea, que han salido en un año y están dando muy fuerte. O sea, la Mala Pecora que están también aquí, bueno, o sea, el Flitter que ya hemos comentado, bueno, Vide Bacarra, Kelly Kapowski, o sea, de la zona de por sí, de Tierra Estella, es que ha habido bastante movimiento. Los Últimos Reyes, ¿no? O sea, bueno, me dejo varios de la zona, o sea, de los Aunca y de los Doteiza también, ¿no? De Senbalea. Sí, beste batzuk utzi dute, ya, baino. Y te hablo de, o sea, y es solo Tierra Estella, que sí que ha habido bastante movimiento musical. Bizizioa izena darama taldearen hirugarren diskoak. 2015 urtean debuteko lanak ikusten du argia. 2017an Munduari bira argitaratzen da. Eta 2022 honetan Bizizioa. Hirurak autoekoizpen bidez kaleratzen dira. Sorkuntza hasi zen 2018tik esan dezakegu, baina bueno, ditugu abesti batzuk ere eginda aurretikan. Munduari bira adibidez, izan behar zela aurreko diskaren jarraipen bat, eta azkenean sartu dugu diskantan. Eta bereziki etorri da, pandemia etorri zitzegunean, horra hasi ginen pixkat pentsatzen birkonektatu behar genuela pixka bat taldea, ez? Eta horra hasi ginen abesti gehienak sortzen, poliki etxean eta beste batzuk ere entsegu lokalean. Eta hori, gero grabaketa eta izan da ere beste prozesu bat egin dugula gure kabuz, ez? Eta egin genuen hasiera batean Betikari inorentzako bideokliparen grabaketa audioarekin barne ere. Eta gero egin ditugu bi alditan, egin dugu 4 abesti eta gero beste 4. Hortaz dira 9 abesti. Gero ditugu ere Flitterren omenaldi diskan sartu genuen Besos de Marihuana bestia, eta gero Iñaki Binarasek ere egin digun moldaketa, denbora bestiaren moldaketa bat. Esan du bezala urko Munduari bira hasi ginen egin genuen diska eta gero egin genuen kanta. Osa, ja geneukan kantu hori, baina pixkanaka egin genuen kantu berriak. Kumbia ere izan da, orain dela urte desente egindako abesti bat, 2015an. Hasi genuen, eta gero kendu genuen gauza berriz jarri, kendu, jarri, eta gero
Ja, azkenean izan zen, igual 4 urte egin. Urteko egunek luzenetan, enarakarriketan, da nire agenda ez du nola gozada inbeste argi eder. Buruan milaka egin behar, baina hoi kanpoan kristoen nahi notzaten du, ez nazatena deitu niri alfer. Denbora nahiaia, gogorik utxi baina, jarri pare bat kaina, biarekin leiken. Gogoak nahiaia, denborak utxi baina, gaitzakia bikaina. Beste talde askok bezala, ska eta rock musikaren eremuetan abiatzen du bidea taldeak. Denboraren poderioz eragin berriak sartzen dira. Beti ere, hasierako bideari muzin egin gabe. Gaztea zarenean, igual beti botatzen duzu hori barroka, punka, ja, pixkaia ondia egiten zela, azten zera igual funkiarekin, kumbiarekin, soularekin, jasakin, eta hoia mundu berri bat hasten da zure inguruan. Bigarren diska hori zen, hasi funky batekin, tango batekin baita ere, zuzen zaigo, salsa, hartzea, eta hola, eta segitu behar dugu hola. Hori da, lehen goik esan moduan, igual duela 11 urte edo hasi ginean, azkenan guk entzuten genuen musika, normalean zen punka, o ska, rigia, eta orduan bai lehen biziko astapenetan, igual bai musika zegoela zuzenduta ritmo hoietaruntz. Baina gero, azkenean bai bidaiak egin ahala, bai hemen egonda eta musika ezberdinan entzuna ahala, bai jungeala aberazten eta bai juten influentzia ezberdinetara. Azkenean aipatu nahi dut, gehala behatzi pertsona, bakoitzak bere influentziak dituna, bere musika entzuten duna, baina bai gero bolbora bezala, bai jotzen dugula asko, eta pertsonalki niri asko gustatzen zaidana da, zera kontinente horretara bi aiala, daukala kriston ritmo pila, eta hortik hartzen ditugu, eta gureak egiten ditugu, moldatzen ditugu, eta bai estilo igual latinoago hori ematen diogu, baina baita ere esanez hori, Arijanoko filtroakin eta regia eta ska ez dugula uneko unean baztertu, da, mezkla bat. Soy que me gusta mucho el reggae y así, que me gusta mucho y al final me gusta tocar un poco de todo, no clavarme en algo que siempre sea muy monótono, sino tocar varios estilos de música, que al final a cada uno nos gusta una cosa diferente. Bide horretan, erritmo latindarrak indarra hartu dute bizi zioa lan berri honetan. Taldearen hortasuna galdu gabe, norabide berriak nabariak dira sorkuntza berrietan. Bueno, gustatzen zaigu hori musika eta, kulpa guztia du urko, jendea da el máquina del grupo, jazz egiten du, orduan guk, igual, nik ez dakit jotzen salsa o tumbaua ez dakit egiten, baina, Este beti egon direla Euskal Herrian ere referenteak, musika Jose Ripiau, Esne Beltza, jo que se, ez ditugu esan behar zen daude, uste daudela nahiko txosi. Azkenan gure influentziak beti ere motan, ziren punka, rigia eta horren hildoan, hasi zen igual taldeak eta egiten genuen musika. Gero ja, adina bete ez dakit, bakoitzan, bibentziak edo bidaiak edo musika estiloekin horiek hartuz, gara zuzentzen zer egin nahi genuen edo atera dena, igual genuen horren mugatzat hori. Eta uste dut, kungarela asko latinora zen kontinente hori abia jala, da kriston kaja, ritmo kaja eta asko hartzen dugu hortikan, baina gero gure tokea sartuz, ez da ritmo puro bat, ez da beti eskar moldatuz. Bolboraren filtroa hor. El cariño por hoy menea de ti.
2021 urtean kumbia kariño kantua grabatu zuen Bolborak. Beti kariño aktivista mexikarari eskinetako maitasun kantua da honakoa. Kumbia kariño abestia emakume mistekar bati egineko omenaldia da, bera Alberta Kariño Trujillo zen. Duela 12 urte Oaxacan erail zuten paramilitarrek. Lizarran pare bat alditan bere bizita izan dugu. Berarekin gauza ezberdinak elkarbanatu genituen, berak ekarri zigun, igual mundu Mexiko eta kontinente horretako gatazkak, ideiak plazaratu zizkigun, guk ere berari hemengo gauzak ere azalduz, sortu zen olako elkarlan bat. Azkenean hartu harreman horretan oso estua izan zena, abesti hau sortu zen. Zan bezala, bai lehenbiziko diskan, abesti bat bazegon betiri ere omenaldia egiten zuena, Bizi Radio irratia. Emakume mistekar bat izan zen, giza eskubideen alde lan egin zuna, emakume eskubideen alde egin zuna, eta horregatik anil zuten karabana humanitaria batean, eta azkenean oso gertuko izan genunez, ezagutu genunez, eta horregatik uste dugu merezizula hau eta beste asko. Taldeak berak hartzen du disko berriaren grabaketa egiteko ardura. Lur soinu sistemaren estudiotan grabatzen da lana, Arellano herrian. Taldeak entsegu lokal bezala erabiltzen duen eraikinean. Grabaketa izan da aurreneko diskoa bezala, egin dugu hemen Lur soinuren estudiotan. Izan da prozesu kuriosoa, ez gara sartu estudioan eta dena grabatu arte atera, ez? Baizik eta hori, joan gara lehenengo grabatu genuen kumbia, gero grabatu genituen 4 hilabetetara edo beste 4 abesti, eta hortik beste hainbestera beste 4. Bai aurretik egiten ditugula premaketa moduko batzuk etxean, ez? Eta hori, guk autoekoiztuta 100%. Osea, lehenengo konpasetik azkeneko hitzen lerrotara. Kilometro zero. Izan da oso desberdina ere diska baten eta bestearen prozesua. Ze munduari bira diskan egon ginen oso pendiente guztia egotea milimetrikoki ongi jarrita, bere lekuan, izan zen sekulako puzle bat, ez? Eta honetan izan da gehiago, filtro gutxiago. Hau horrela, bestea horrela, ongi zonatzen du, no le pongas autotune. Ez horrela, ez. Eramaten ustea, ez, pizka. Izan zen, sekulakoa. Menos tomas, más autotune. Es melodine. Esan duanez, alde batetik jarretu nahi genuen lehengo diskan munduari bira izenazunak, bertan bezala estilo ezberdinak sartzen gure diskoan, baina bestetik nahi genuen sonoritate berbera gordetzea disko osoan zean, eta horretarako urko ala egoiren hitza ahotsak ala perkusioa edo bateriak lagundu egin gaitu sonoritate berbera mantentzen disko osoan zehar. Zortzi lagunek osatzen dute Bolbora taldea. Taldekide bakoitzak bere rola du bandan, eta denborarekin ikasi dute bata besteari toki egiten. Zuk aipatu bezala, igual diskonetan daukala bakoitzak bere zatiak, igual baseak bateria, basua beti hor egon behar diela, baina trekipisa edo haizeak edo leku jakina esartzen eta ez asko kargatzen, ez? Azkenean askotan gutxiago hobe da, ez? Eta bakoitzak jakitean nun destakatu behar duen edo nun sartzen dian hori. Justo nire kasuan gainera, ni ez nun aurreko diskoa grabatu, orduan trombonista aldaketa nabari egiten da, perkusionista ere aldatu egin dugu, orduan musikari guztiak eta ezberdin jotzen dugu eta nabari egiten da, eta gainerak haizeak justo talde honetan trataera pixka bat desberdina daukate eta nik uste oso ondo geratu dela. Bueno, de guitarrista sí que parte de aportación en la creación de las canciones, ¿no? Mikel también, y igual juntándonos, sí que igual melodías pueden salir, lo mío sale más básico, sale muchas melodías que luego Urko le da la aportación ya más técnica, ¿no? Kantatzerakoan ahotsa
dama sola, nola esaten da, apurtuta, bueno, egin ni hoi, el que canta mal, eta bea da, hautsa polita, eta nahi hautsa da, diferentzia, hartua, porque si no, igual bi kantan, bi hautsa, eta biak berdina, ez du, falta dena da emakume bat, hoi bai. Gutatzen dugu, deialdia, oke? Daukaz aukera. Emakumean behar dugu bat, bi, hiru edo lau, ni juten naiz, eta ona. Los arreglos de vientos, la verdad es que son unos arreglos súper exigentes, gracias a Urko, y eso hace, por otro lado, que nos lo pasemos muy bien y que tengamos ganas de estudiarlos, por supuesto, para luego llevarlos al directo. La verdad es que yo me lo paso personalmente como saxofonista que viene del mundo del jazz y de la música moderna, con esta amalgama de ritmos y de estilos tan variados, te lo pasas fenomenal porque en esa hora y cuarto, desde que empieza hasta que acabas, estás de alguna forma dándole a todos con un nivel de exigencia alto y bueno, yo me lo paso muy bien. Son muchos estilos diferentes y eso hace, la verdad es que no haya ninguna canción más aburrida que otras, sino que todas por igual, la verdad es que son fantásticas. Sentitzen baitu aldiro, korporazioen gobernuen apurtzen vampiro, mundua sultzen dute astiro. Gor jarriko posizio, burua montaka, milaka motibo, etzen gure gelditu pasibo, daudonean zuritzen hainbesteko... Diskoan badira lankidetza batzuk. Horietako bat munduari bira kantuan topa dezakegu. Bertan, Aiam abeslari bizkaitarren laguntza izan dute ahotsetan. Hoizen egin genuen Flitterren bertsioan Txomine ekarri zuen, Txomine zen bere laguna, eta orduan esan zuen, igual Bolbora eta Llama, eta egiten dezute kanta bat, o bi kanta. Eta, pues, torri zan, una cantante puta madre, eta... Dena erraztasuna, behatzen cielo de mujer, dana oso polita, eta jazta. Eta geho, egin genuen bertso hori eta pastu zen lau urteo. Eta ditu genuen, oie, etor zaitez hona eta ingo dugu kanta, eta geho bideoklipa, noski baier jungo naiz, eta beha da, nongoa da, lekitio Bermeokoa. Ordu erdi dauka, nahi etortzeko. Ordu erdi. Ordu. No quiero tus armas, tampoco tus limosnas. Estoy harta de ver cómo usurpa las riquezas con total impunidad, pero aún así no me resigno. Verás que frente a ti tienes un pueblo digno. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildua da banda nafarra. Agertokiak dira talderen jomuga nagusia gaur egun. Bai, nik uste zeharo gure lekua dela. Niri adibidez, izugarri gustatzen zait zuzenean jotzea eta gainera gure diskotan improvisazioak eta hola sartzen ditugu eta beraz zuzenean gure ikuskizuna ikustea eta hola nik uste interesgarriago dela, baina diskoari oso ongi dago. Bai. Sí, lo primero que nos lo pasemos todos bien, tocando y haciendo el show y luego los demás se lo pasan también muy bien. Sí. Sin ninguna duda. Sin ninguna duda, los que mejor nos pasamos somos nosotros. Al final, pues las canciones que más han gustado y nos gustan a nosotros, pues las metemos a los conciertos que llevamos detrás
y sobre todo las canciones nuevas que son las que se tienen que escuchar, ¿no? Bai, eta, bueno, pentsa ja, azkenezko diskoarekin, beste abesti, bineko esan duen bezala, abesti lasaiagoak sartzea erabaki dugula, eta formatua arabera festa giro handiagoa edo festa giro lasaiagoa ere jo dezakegula. Kontzertuaren arabera aldatu egiten dugu, baina festa eta dantza bilatzen badugu aurkituko dugu lasai aski. Bueno, diska fisikoki eskuratzeko Lizarrara gerturatu zaitezkete, bai katxetaz berri mugitu edo errezun txiritingan ere, eta bestela sare sozialetatik gurekin kontaktuan jarri eta idatziz diska nahi duzuela ara bidaliko dizuegu gure ale bat. Bi bertsio topatu aldira disko berrian. Lehena Van Morrison musikariaren moldaketa bat. Bestea, Europa Huela Muerto disko bilduman barrenatu zuten, Flitter taldearen Besos de Marihuana kantuaren bertsioa. Cuando sale el proyecto, nosotros de por sí queríamos, o sea, nosotros dijimos qué canción, y nosotros pensamos en Besos de Marihuana antes de que ellos nos dijeran, y fue como nos dijo Chomin, habíamos pensado en Besos de Marihuana, o sea, nosotros ya la habíamos pensado y fue una alegría porque, o sea, era la que creíamos que iba a encajar perfecto para hacer una canción que creemos que quedó bastante bien, la verdad. Y luego, pues eso, la oportunidad de ir a grabar en Gagua, que estuvo, pues fue un fin de semana muy intenso porque fue grabar todo en un fin de semana, ir todo allá muy bien mirado y pues fue un fin de semana muy bien, con un resultado pues que la verdad que bueno, pues el vídeo queda ahí.